Ander Altuna, Bake taldeko kirol zuzendaria, aurtengo denboraldia biatuz taldearekin hemen Zumaian, denboraldi berria, helburu berriak, eta aurten talde nahiko sendoa dituzue, Alex Diaz, baitare Eneko Arrospidek, Imeltzetzabe, txirrindulari oso indartsuak, eta beraz helburu oso handiak planteatu behar dituzue. Bueno, egia da lan oso nahi deula aurre denboraldi hontan, eta urte polita datorkigula uste deula behintzat. Gaur lehenengo lasterketa hemen Zumaian, ikusiko dugu, ezta? Hemen danak entrenatze dute, danak zaintze dira, eta gu ustez ondo gaude, baina bestiak bai seguru lanak ondo dituzela. Helburua beti Euskal Herriko egutegian oinarritzen da, baina baita ere kanpora begiratzen ari zarete. Euskal Herrian, seguro, Espainiako Kopak, Bidasoa, Nafarroa, helburu jarrite dituzuela. Bai, denboraldia kalendario aldetik lehen urtekoan antzeko eukiko deu, Euskaldun eta lehendakari txapelketak, Euskal Herrin itedian 3 Espainiko Kopak, eta itzuliak, ez? Bai, guain denboraldia hasiera hontan Extremadura, Bidasoa eta Nafarroa dazkau, eta gero atzerrin pasaden urten bezala Lieja, aurten Arden Challenge korrituko deu, eta gero Frantzian Mantxako turra Normandia inguruen. Kanpora begira, zaudete horrek puntu gehiago ematen dizue, taldeari son emateio, Europako taldeari zaharrena da, beraz, Lieja, Italiako karrera horiek, taldeari gehigarri hori ematen diote Euskal beste taldeekiko adibidez, ez? Bai, diferentzia behintzat, eta guretzako oso garrantzitsua da Euskadiko errepidetatik kanpoa beste esperientzia bat eukitzea txirrindulari bezala formatu ahal izateko. Karrera mota desberdinak, distantzi luzeak, jende desberdina, aukera desberdinak alegia. Alex Diaz, Bake taldeko txirrindularia, denboraldia hasi berritan dugu, esorba azken hasi zara Euskadiko selekzioarekin lehiatzen, baina denboraldia gordina gutxienez urrengo hemen 2 astetara hasiko da Zumaian, taldearekin helburu handia garrantzitsuak dituzu, taldeak berak dituena, eta elkarrekin protagonistak izatea lehiatuko duzu, borrokatuko duzue. Zer nolako planteamendua egiten duzue aurtengo denboraldirako? Bai, azkenen nik uste talde politia aukeula ondo ibiltzeko. Taldea oso ondo dago, Benidorren entrenatzen oso ondo ongea. Oain esorba azken ere txukun hasi gea, hemen ongean lau ziklistak, astu honetan eta aurreko enontzianak ere. Eta, nahiko itzuli dare, nik uste danatan protagonistak algela izan. Eta hori, atzerrira ere jungo gea, bai Italira, bai Frantzira eta Belgikara. Eta hori, batez horiek izango dira helburu nagusik, baita Gipuzkoako 3 Espainiako Kopak, eta hor oten saioko gea. Iaz aurrera pauso handia eman zenun, protagonista izaten, lasterketen lehian sartzen, aurten progresioa ona bada, garaipenaren lehia betean egon barzeko zinak ez? Bai, helburu nagusina hori da. Garaipen bat lortzea, eta garaipe batekin ni konformatzen naiz ja. Eta helburu nagusi bezala, lasterketa bat begizkota duzuna, zein da? Lieja sub-23an ikuste urteko helburu nagusia dela niretzako. Aurreko urtean egon nintzen lehian, 3 kilometro faltan arte, eta aurten helburu nagusia hori izango da. Mikel Agirre Beitia, Bake taldeko txirrindulari bizkaitarra, denboraldia zuk ere Euskadiko selekzioarekin esorba azken hasi duzu, lasterketa berriak ezagutzen, baina Alexekin bezala helburu argia hurrengo hemen 2 astetara hasiko da Zumaian, helburu interesgarriak izango ditu Bake taldeak, txirrindularia referente bat duzu, baina bloke bezala ere indartu zarete eta garatzen ari zareten taldea oso interesgarria izango da hurrengo hilabeteetan. Zer moduzko taldea duzu aurten? Nik uste dut ekipo nahiko kompleta ekogula. Lehenengo urteko txirrindulari batzuk fitxatu dugu juvenietetik pasau diesenak, eta pasan urtean lehenengo urteko hasienak aurten aurrera pauso bat emata espero dugu. Konfiantza asko ekogu adibidez Kimetxengan eta Aimar Erostarberengan, eta pasan urtean Alexek demostratu zuen honenen maila daukala, eta karreren borrokan egotea espero dugu. Herriko lasterketaz gain, hainbat helburu kanpoan dituzu, estatuko eta atzerriko lasterketetan, Bai, batez ere Espainiako Kopak,
eta gero Lieja Sub-23 eta bueno, agian itzuliren bat korritzeko asmoa daukagu Belgika aldetik eta bueno, gogotsu datorrenarekin. Sorte on. Eskerrik asko, Jorge.